Euskaraldiaren itzalean jarraituko dugu, datozela mesedez Josune Zabala, Eusko Jaurlaritzako ordezkaria, eta Berdin Uxoanduaga soziolinguistika klusterreko kidea. Atzo ere esan genuen, primizia moduko bat izango genuela eta Euskaraldiaren antolatzaile egindako inkesta batetik eratorritako ikerketa kualitatiboaren berri emango genuela, lehenengo aldiz, horregatik primizia, eta hain justu ere itzaldi honi jarri dioten izena Euskaraldia zatozte beldurri gabe. Argitara. Euskaraldia mugimenduaren mintzoa. Zuena da txanda. Egunen guztioi eta zertan asterako eskerrak udaltopeko arduradun guztioi ona gu ekarri eta bereziki lankidetzari buruzko gogoetan jarri gaituzuelako. Guri bereziki ikerketan hasierrek esan duen bezala, iazko urtean topaketa hauetan aurkeztu genuen Euskaraldiei buruzko zen ikerketa bideratzera ginua zen. Aipatu genizuen ikerketa kuantitatiboa eta kualitatiboa bideratzeko asmoa genituela, eta gaur etorri gera hain justu ikerketa kualitatiboaren zati txiki-txiki eta behin-behineko bat aurkeztera. Esan ziguten lankidetzari buruzko informazioa ia izan haute genezaken, eta egin dugun ariketa bat izan da, alderdi kualitatiboan parte hartzailei eta antolatzailei egindako galdera horietatik lankidetzari buruz zer esan diguten ulertzeko eta asmatzeko ariketa bat, Uxua eta Bion artean, eta horren aurkezpena egingo dizuegu. Bereziki lankidetza nola ulertzen duten, zein eremutan edo zein eremuri lotuta ulertzen duen mugimendu honek azalduko dizuegu, saiatu gera antolatzen diskurtso ezberdinak, eta horren ondoren baita ere Euskaraldiaren lankidetzan lagundu duten eta horren lagungarri izan ez diren egiteko moduak zein izan diren atera ditugu. Horren berri emango dizuegu gure aurkezpenean. Eta hala, zertan asterako, aipatu nahi dizuegu nola ekin diogun ikerketari. Esan dizuedan bezala, 2018an erabaki genuen Euskaraldiari ikerketaren toki horretatik begiratzea, alderdi kuantitatiboa eta kualitatiboa aztertuz, Eusko Jaurlaritza sustatzaile izanez eta babesle moduan Nafarroako Gobernua, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Kutxa Fundazioa dauzkagu. Horrez gain, partaide batera gurekin topagunea eta Euskararen erakunde publikoa, eta nola ez ikerketerako landalanean eta buru-buru dabiltza soziolinguistika klusterreko kideak, Berariaz Uxoanduaga eta Euskal Herriko Unibertsitateko Pello Jauregi zuzendaria, gai honetan nola ez aditua. Hauen guztion artean ari gera ikerketari jarraipena egiten, eta gai honetarako biok elkartu gera bereziki lankidetzari buruz zer esaten den jakin nahi genulako. Eta Josunek aipatzen zuen ikerketa honetan, Euskaraldiaren helburuak ezagunak genituen, bilatzen zena zen baldintza sozial egoki batzuk sortzea, Euskaraz aritu nahi zutenek, Euskaraz ulertzen zuten horiekin, aritzeko aukera izan zezaten. Helburua hori izanik, ikerketa zergatik edo ikerketa zertarako. Bi xede atzaman genizkion gure ikerketari. Batetik, ikusi nahi genuen, herritarren hizkuntza ohituren aldaketan, Euskaraldiak zer nolako eragina zuen, eta bestetik, hizkuntza ohitura aldaketa bultzatzeko edo egiteko prozesu horien gako nagusiak zeintzuk ziren, eta horietan sakontzea. Alegia ikustea, Euskaraldiaren indarguneak eta ahulguneak zeintzuk izan daitezken. Horretarako bi ikerlerro, kualitatiboa eta kuantitatiboa zabaldu genituen. Kuantitatiboa seguruenik ezagunagoa izango duzue, entzutetsuagoa ere izan delako, insistentzia handiz aritu ginelako, Euskaraldian parte hartu zuten guztiei e-mail bidez, 3 galdetegi betez ezaten eskatuz, eta horren bidez jasoko genituen datuekin lortuko genuen ikustea hizkuntza ohituretan aldaketarik egon ote zen Euskaraldiari eskerrak. Eta kualitatiboan zer ikusi nahi genuen? Hain zuzen ere, Euskaraldiaren bueltan ze diskurso sozial eratu diren. Eta nola? Parte hartzaile eta antolatzaileek dituzten Euskaraldiaren inguruko iritziak
bizipenak, baloreak edo balioak zeintzuk izan diren jasoaz. Josunek ere lehen aipatu du, berriz ere azpimarratzea txarra ez, oraindik ere bi ikerlerro horiek zabalik daudela, eta gaur hemen aurkeztuko ditugun datuak behin-behinekoak direla. Beraz, ez dire ondorio itxiak, baizik eta datu orientagarriak edo. Nola abiatu ginen edo nola jaso genituen diskurso horiek? Bueno, ezinezkoa genuen bidera gaitza zen Euskaraldian parte hartu zuten guztiei haien iritzia eskatzea, beraz, lagin batekin aritu behar izan dugu lanean. Nola osatu da lagin hori? Euskaraldian izena eman zuten herriak kontuan hartuz, 4 aldagai oinarri hartuta, 30 herritako zerrenda edo lagina osatu dugu, lagin ordezkatzaile bat. Horrek zer esan nahi du, hemen taulan ikusten den bezala, Bizkaia, Gipuzkoa edo Nafarroan herri gehiago daudela, hain zuzen ere, Euskaraldian izena eman zuten herrien artean ere, Bizkaitarrak, Nafarrak eta Gipuzkoarrak ziren herriak gehiago zeudelako. Ordezkapena beraz, neurri horretan ere egin dugu. Herriek behin sailkatuta, hurrengo urratsa izan zen, herri horietako batzordeekin harremanetan jartzea. Izan ere, herritarren iritzia jasotzeko galdetegi bat zabaldu nahi genuen, eta galdetegia banatzeko batzordeetako kideen laguntza behar izan dugu. Nola eta non banatu dire galdetegi horiek? Bueno, Euskaraldia behin amaitu zelarik egin ziren herrietan halako itxiera saioak, saio horien helburua izaten zen normalean ekimenari amaiera bat ematea edo ekimenaren azken balorazioak egitea. Oro har herri bakoitzean 2 saio mota egin dire, batetik herritarren artekoa, bestetik antolatzaileen artekoa. Eta guk bi horiek baliatu ditugu galdetegia horietan banatzeko. Bilera horietara jundiren guztiei galdetegia betetzeko aukera emanez. Zer nolako galdetegia? Bueno, batetik galdetegi irekia. Aukera eman diegu nahi beste idazteko. Ez genuen alde horretatik mugarik jarri nahi. Bestetik, formulazio aldetik ere oso irekia eta zabala ziren galderak planteatu ditugu. Gure asmoa ezen parte hartzaileen iritziak gehiegi estutzea, baizik eta lasaitasunez eta askatasunez nahi genuen haiek kontazi ezaguten haien esperientzia, haien bizipena zein izan zen Euskaraldiaren inguruan, beraz, nahiko galdera orokorrekin jokatu dugu. Eta bestetik eskuz idaztekoak. Lasarte hori hain zuzen ere egin zen irten armairutik ekimenak erakutsi zuen bilera girotan egiten diren betetzen diren galdetegiak askoz ere arreta eta denbora gehiago eskaintzen zaiela horiek betetzeko garaian. Eta guk ere hori baliatu nahi izan genuen gureak betetzerako orduan. Beraz, bilera giro horretan bete zitezen nahi genuen. 2 galdetegi mota desberdin antolatu genituen edo prestatu genituen, bata parte hartzaileen bileretarako, alegia herritarren bileretarako, eta 2 galdera orokor, bata zen haien esperientzia kontatzea, luze zabal, nahi zuten guztia, eta bestea zer hobetuko edo aldatuko zuten Euskaralditik. Eta antolatzaileen bileretan beste galdetegi bat, hasierako 2 galderak bazeuzkan, eta beste 2 erantzi genizkion, helburutan zerk lagundu zuen eta helburua zer oztopatu zuen aipatu zezaten. Guztira, 453 galdetegi eta oso pozik gaude alde horretatik, ze egia da ikerketa kualitatibo bat izateko material asko dela. Egia da bestalde, eta har bezala, galdetegi guztiak ikerketarako ezingo ditugula erabili. Arrazoi desberdinak tarteko, baino nagusiena da bolondreski parte hartu duten ez galdetegi horiek betetzen, alegia bilera horietara hurbildu ziren guzti eman zaienez galdetegia betetzeko aukera, herri bakoitzetik jaso ditugun galdetegi kopuruak oso desberdinak izan dira. Eta herrietan egin ez den oreka lan hori bulegotik tokatzen zaigu orain egitea. Hasiera batean erabili ditugun aldagaiekin deskuadre handirik egon ez dadin. Beraz, emaitza oso positiboa eta orain horien azterketa egitea tokatzen zaigu. Bueno, eta azterketa hori egiteko lehenengo eta behin egin dugun saiakera izan da elkarlana terminoa nola ulertzen dugun elkarrekin adostea. Eta guk elkarlanari deitu diogu helburu jakin bat lortzeko edo erdiesteko eragile desberdinen artean gertatzen den elkar eragina. Horri buruzko diskurtsoak topatzen egin dugu ariketa. Diskurtso horretan
edo topaketa bilaketa horretan bi ariketa egin ditugu. Batetik, termino horri lotutako sinonimoak edo antzeko hitzak topatu ditugunean jaso ditugu enuntziatuak, izan zitezkenak elkarlana, lankidetza, kooperazioa, lankidergoa, laguntzea, gisa horretako terminoak zituzten enuntziatuak jaso dira, eta bestetik, hasieran aipatu dizudan ideia horren antzeko enuntziatuak zituzten diskurtsoak jaso ditugu, eta saiatu gera tipologizatzen edo antolatzen irizpide desberdinen arabera. Ze ezaugarri dituzte gure diskurtso hauek bereziki? Esango genuke, bereziki konplexutasun baten aurrean egin dugula topo. Lankidetzari buruz hitz egin dutenean gure parte hartze eta antolatzaileek batzuek helburuari begira hitz egin digute. Alegia, Euskaraldiaren bidea egiteko ia xede hori lortu den edo nola lortzeko bidea egin den. Beste batzuek mintzatu zaizkigu parte hartzaileen arteko lankidetzaz beraz. Ez da helburuari buruz hitz egin baizik eta eragile ezberdinen arteko harremanak edo herriko elkarten arteko harremanak horrek izan du lehentasuna. Beste kasu batzuetan izan da harreman horien nolakotasuna. Orduan oso modu ezberdinean erantzun digute lankidetzari buruz eta baita ere helburuari buruz adibidez hitz egin denean batzuetan helburu hori lortzeko erakundek egin duten lankidetzari buruz hitz egin dute edo norbanakoak helburu hori lortzeko egin duen ahalegin horretaz edo izan dituen beldur eta ezintasunez. Orduan, aniztasun baten aurrean topo egin dugu diskurtsoetan eta hortik egin ditugu atalkatze edo sailkapen lanak. Hala, erabaki hartu genuen eragileen araberako sailkapena egitea. Eta horren arabera, zer esaten duten gure parte hartzaile hauek identifikatzea. 3 mailatan banatu ditugu eragileak, eragile makroak, izan daitezkenak erakunde publikoak, euskalgintza oroar edo topagunea esango genukena, hedabideak, unibertsitatea, eremu horrei buruzko iritziak zein diren topatzeko ahalegin egin dugu. Bigarren mailan eragile mesoak edo deitu diegu, eta horiek izango lirake eskualde mailakoak edo herri mailakoak, herri elkarteak, udala, inguru horretako beste talde batzuk, eremu horri lotutako elkarlana, eta azkenik eragile mikroak modu kolektibo batean, maila individualean, biren artean edo gehiagoren artean egon diren elkarrekintza horiei buruzko diskurtsoak zein izan diren aztertu dugu. Josunek aipatu dituen 3 multzo horiek kontuan hartuta, emaitzen atalean sartuko ginake, eta hemen ikusiko duguna da, galdetegia erantzun dutenek, nola baloratu dituzten eragile mota desberdinek egin dutena, eta batez ere egin duten horrek Euskaraldian baitan egon diren elkarlanetan izan duten eragina. Hola esan da pixkat konplexua dirudi, baina segituan ikusiko da. Galdeteki erantzun dutenek positiboki baloratzen dute, adibidez, eragile makroei dagokinez, erakunde handiak, erakunde politikoak adibidez, Euskaraldiak bere baitan izan duen eragile desberdinen arteko aniztasuna. Esaten da, Euskaraldiko parte hartzea elkarlanari dagokionez oso anitza, oso zabala izan dela, eta hori oso garrantzitsua izan dela Euskaraldiari eman zaion itxura orokorra edo egokia izateko. Bereziki azpimarratzen dira erakunde politikoak parte hartu izana eta erakunde politiko horiek euskalgintzako erakundeekin adierazi duten elkarlanerako gogoa eta prestutasuna. Horrek bereziki bigarren puntuarekin lotuta eragin du ekimenak ikusgarritasunean eta zilegitasunean irabazi izana. Baloratzen da marko erakargarri eta egonkor bat eman diola ekimenari hainbeste erakunde desberdinak elkarlanean aritu izanak, eta hori oso onuragarria izan dela halako ekimenetara normalean animatzen ez diren pertsonak hurbiltarazteko. Positiboetan hori, eta badira, baino are gehiago dira negatiboetan. 5 ideia aipatzeko. Lehenengoa, erakundeek oso engaiamendu txikia erakutsi dutela baloratzen da. Alegia, txapa jarri bai, ekimena babestu bai, baino euskararen erabilerari dagokionez, ekimenak berekin zekartzen konpromisoetan urratsik ez da eman apenas.
Horrek lotura, bigarren puntuarekin, eta da, erakundeak gizartean duten erreferentzialtasuna eta eredugarritasuna kontuan hartzen baldin badu, beraiek engaiamendu txikia erakutsi izanak negatiboki eragin du gizartean parte hartzen ibili den norbanakoen parte hartze mota horretan ere bai. Alegia, erakundeek egiten ez badute, nik ere ez dut zertan egin, olako jarrera bat. Nolabait ere norbanakoek salbuespenez aritzeko hizkuntza erabilerari dagokionez zilegitasuna sentitu dutela edo ikusita erakundeek zer egiten zuten. Hirugarren ideia bezala agertzen zaigu, erakundek babesa erakutsi dutela bai, baina kale mailan babes hori ez dela antzeman. Alegia, arreta eta laguntza edo baliabideak ez direla benetan herrietara behar beste iritsi. Eta elkarlana neurri horretan ez dela aski orekatua izan. Ardurak eta egitekoak ez dituztelako beraiek hartu, baizik eta asko zamatu da herrietako lana eta herrietako batzordeak. Laugarren ideia edo diskurso bezala agertzen zaigu, erakundeek egin duten lanerako ikusgarritasun gehiegi hartu dutela, hori da egiten den balorazioetako bat, komunikabideetan besteak beste gehiegi azaldu direla, eta herriarena izan beharko lukeen ekimen bat erakundeen ekimen gisa izan dela islatua askotan. Horrek zer ekarri du, beraien ustez, edo diskursoetan alantzeman da, erabileran oinarritu beharreko litzateken ekimena izan ordez, euskara babestearen aldeko kanpaina gisa izan dela aurkeztua, edo itxura hori eman zaiola. Eta azken puntua, komunikabidei dagokionez, 3 ideia, batetik komunikabideek ez dute aski zabaldu mezua, bereziki mugatu baitira euskal mundura, eta horrek elkarlanerako zubi berriak sortzeko oztopoak jarri ditu, zailtasunak. Bigarrena, ekimenak erabilerari dagokionez zekarren konpromisoa ez da behar bezala alzaldua izan, eta jendeak hori ez du behar bezala pertsibitu, eta rolak ez dire ondo azaldu. Bereziki kaltetu atera delarik belarri prestena. Aipatzen zaigu diskurso desberdinetan, aipatzen zaigulako oso desprestigiatua izan dela. Maila mezuan berriz, aipatzen diran diskurso positiboa dira, bat eta batzuk bereziki ondo modalizatuta harriduraz, zeinen ondo parte hartu duten merkatari txikiek edo herri mailako herrian, kalean, taberna, merkataritza, eremu horretan dauden taldeek edo eragileek esango genduke, eta horren poza adirazi dute, eta hori modu positiboan. Eta bestetik, baita ere oso modu positiboan aipatu da herrietako batzordek egin duten alegina. Batzordetako lidergotza, batzordetako parte hartzeko dinamika egokiak, batzordek eman dituzten komunikazioak, batzorden bidez sortu diren urtean zeharreko festak, edo antolatu diren hitzaldiak, edo eman zaizkien tailerrak, edo eman diren esku horriak, oso ondo egon dira baloratuta, eta hori positiboa izan da parte hartzaileentzat. Eta aldiz, negatiboa, bere alderdi negatiboa izan da, aipatu izana, zenbait batzordetan, jende gutxiren presentzia. Batzordeak oso txikiak, betikoak, errepikatuak, hori izan da ideia bat. Beste ideia bat izan da, ez da beti hala, baina udal batzuekiko lotura egon den arren, beste herri batzuetan udalek ez dutela arren besteko parte hartze izan, eta hor hutsune bat egon dela lankidetza horretan, batzorde eta udalen artekoa. Eta azkena, herri horretan dauden beste elkarte, beste mugimendu batzuekiko lotura falta, edo elkarri laguntzeko falta. Euskalgintzari lotutako taldetan bai, baina beste mugimenduen arteko sare horren lotura falta aipatu da. Eta ideian negatibo horiek eragin ezberdinak izan dituzte, edo behintzat jaso ditugu bi portaera desberdin, ez? Eragin negatibo horren aurrean, jarrera bat, portaera bat atsekabearena, frustrazioarena, nekearena, eta bestea da, gutxi izan da ere, guazen batzera, guazen ekimenari heltzera, eta lortu dugu, sendotu ingea, naiz eta txikiak izan, edo alderdi negatiboak izan elkarrekin. Eta azkenik, eragile mikroi dagokionez, alegia norbanakoak nola aritu diren,
Hor, bereziki azpimarratzen da, norbanako ezagun eta ez ezagunen artean elkarlan handia egon dela. Bereziki azpimarratu zein zuzen ere hau bizi eta belarri presten artean egon den empatia, elkar laguntza eta elkarlan harremanak. Ekimenean parte hartzen ez zutenen aldetik ere antzeman dira jarrera asertiboak. Askok aipatzen digute sorpresa positiboa hartu dutela ordu arte erdaldunak ziren gunetzat jotzen zituzten hainbat esparrutan beso zabalik edo jarrera positiboz edo honez hartu dituztelako Euskaraldian parte hartzen ari ziren kideak. Marka simbolikoen artean ere aipatzen zaigu txapa norbanakoen arteko elkarlan hori sustatzeko dispositibo oso egokitzat funtzionatu duelako, oso egokia izan delako, bai lehen hitza esateko orduan ausardia edo adorea eman duelako eta bai komunitatea identifikatzeko aukera ere eskaini duelako. Eta azken ideia bezala esaten zaigu 11 egunetako muga hori gailendu izana positiboa izan dela. Alegia 11 egunez hartu diren jarrerak, izan diren harremanak, elkarlanak, elkarlaguntzak, txapa jantzi izatea, oraindik ere 12. egunean iraun dutela eta horrek lagundu duela norbanakoen arteko elkarlan hori ere behin Euskaraldia amaitu eta gero indarrean egotea. Aldiz, egia da, azken ideia honekin guztiak ez datozela bat, eta negatiboen artean hain zuzen ere topatzen dugu gauza berdinaren inguruko ikuspegi kontrakoa. Esaten digutenak, ez 11 egunetako langa oso nabarmena izan dela, eta 12. egunetik aurrera jendea txapa erantzten eta ohitura zaharretara bueltatzen hasi dela. Eragile mikroen edo norbanakoen arteko elkarlan horretan ere oztopo gisa identifikatzen dira maiz norberak dauzkan zailtasunak, lotxak, beldurrak, frustrazioak eta ezintasunak, eta norberarenak ez ezik solaskideenak ere bai. Askotan antzeman delako gogo edo interes falta solaskideen aldetik naiz eta horiek euskaraz ulertu edo naiz eta horiek ere Euskaraldian parte hartzen ari ziren. Laugarren puntu bezala, testuinguru soziolinguistikoa aipatzen zaigu. Esaten da oso euskaldunak diren guneetan eta oso erdaldunak izan diren guneetan norbanakoen arteko elkarlana asko zaildu dela. Zergatik, oso erdaldunetan konplikatua izan delako Euskaraldian parte hartzeko interesa edo gaitasuna zuten pertsonak topatzea, eta oso euskaldunetan aldiz, ez zelako ikusten Euskaraldiak ze funtzio, ze zentzu zeukan baldin eta dagoeneko beraien egunerokoan euskaraz aritzen baldin badira. Eta azken ideia bezala, sektore bat aipatzekotan, errepikatuena gazteak izan dira ikusi delako, gazten aldetik elkarlanerako gogo eta interes gutxi egon dela. Aurrera begirako proposamenak ere egin dituzte beraien diskursotan, edo behintzat topatu ditugu lankidetzari lotuta, eta hauek ere mailen arabera aipatuko izkitzuet, maila makroan, bereziki aurrera begirako proposamenetan erakundei egiten zaie referentzia, eta bi norabide edo bi iritzi desberdin daude. Batetik, diskurso baten izaera da erakundek esaten duten eta egiten duten horren arteko koherentzia gehiago sendotu beharko luketela, alegia Euskaraldia praktikatu eta beraien implikazio maila areagotu egin beharko luketela maila makroan dauden erakunde horiek guztiek, eta beste diskurtsoa da esaten duena gehiegi sartu edo implikatu dela oraingo Euskaraldian erakunde edo eremu hori, eta bigarren plano baten egon beharko luketela maila makroko erakunde horiek. Beraz hor, bi diskurtso daude. Bigarren mailan baita ere aurrera begira, lehen Uxuak esan da bezala, hedabidei egiten zaie referentzia, eta esaten da, euskararen eremutik haragoko komunikazioan lanketa gehiago egin beharko lirakela hurrengo urratsetan. Eragile mesoen artean, aipatzen da bereziki, euskalgintza edo euskara elkarteetan egin den lan hori osatu beharko litzakela beste elkarte eta beste mugimendu batzuekin, eta hor zubilanak eta sendotze bideak gauzatu beharko lirakela. Eta azkena, maila mikroan edo maila individualean bereziki aipatzen da Euskaraldia 11 egun horiek ez ezik, gustora hartuko luketela urtean zeharreko ekimen edo proba berezitu batzuk, edo maizagoa izango liraken ekimen, festa, proba horietara parte hartzeko gogoa edo adierazi da diskurtsoetan.
Eta baita ere, zenbaitetan ekimena bera luzatzeko proposamena jaso ditugu. Amaitzen joateko, oraindik ez, baina amaitzen joateko, aipatzea sailkapen makro, meso, mikro horretaz aparte diskursoetan topatu ditugula balioan jartzen dutenak Euskaraldiaren baitan eman diren elkarlanak laguntzeko baliogarriak izan diren hainbat elementu, eta 3 zerrendatzen dizkigute galdetegia bete dutenak. Alde batetik oso egokitzat jotzen da Euskaraldiak aurten erabili duen diskursoa, ulertzen da diskurso integratzaile bat dela, errespetuzkoa, positiboa, eta ez dituela hizkuntza komunitateak beraien artean edo beraien aurka jartzen, baizik eta asertibitatea dela bultzatzen duena. Beraz, oso egokitzat joda eta oso balio handia eman zaio horri. Bigarren puntu bezala aipatzen zaigu, Euskal Herri mailako ekimena izateak ere lagundu duela batez ere norbanakoak bertan parte hartzen. Ekimen zabala izateak, eragile ugari elkartu dituen ekimen bat izateak zilegitasuna, garrantzia, indarra eman diolako Euskaraldiari, eta horrek nolabait ere jendea bertaratzera bultzatu duela edo erakarri duela, eta azken ideia bezala praktika erdigunean jartzea aipatzen zaigu, alegia. Ez dela euskararen aldekotasun bat adierazteko edo euskara babesteko ekimen bat, baizik eta euskara erabiltzeko ekimen bat. Eta horrek berritasun bat, erakargarritasun bat erantsi diola Euskaraldiari. Ba, eta ja bukatzeko, lehen esan ditugun gauza gutxi batzuk aipatu nahi ditugu gubion artean, bata Uxuak esan duena, eta nik ere esan dizudana, behin-behinekotasunean gaude, ez da behin betiko emaitza bat, ariketa bat egin dugu Udaltoperako, bereziki lankidetza lotuta, eta honen emaitza sakonagoak eta osoagoak urte honetako udazkenean, soziolinguistika jardunaldietan aurkeztuko dira, baita ere argitalpen bat izango du hone guztiak, beraz nahi genuke behin-behineko emaitza moduan zuek ere ulertzea. Bestetik, guretzat garrantzitsua izan da lankidetza elementua edo termino hori helburu edo galdera desberdinei lotuta topatu degula, xedea lortzeko edo bien arteko elkarreraginan nolakoa izan den ikusteko edo eragileen arteko hartu emana ikusteko, toki desberdinetatik erantzun du mugimenduak, esango genuke. Eta hirugarren ideia bezala, diskursoetan asko ageri izan da gaztei buruzko diskurtsoa edo gaztei buruzko iritziak agertu zaizkigu. Ez dakigu zehazki zein adinetakoak egin duten, baina gure ustea da helduek gaztei buruz hitz egin dutela eta normalean negatiboan edo gaztek gehiago inplikatu zitezen desio hori adierazten dute, ez? Eta berdin baita ere erakunden inguruan. Eta aurrera begira uste dugu ikerketan bai gazteei buruz gazteak identifikatzea eta bereien diskursoa zein da jakitea eta era berean erakundek gai honen inguruan dituzten diskursoak ere jasotzea interesgarri. Eta besterik ez hori guk egin dugun ikerketa. Eskerrik asko, Josu eta Uxua.